Nabai da, oin bazkaltzeko tenoria dela, hementxe denak bere bokaldu egin, honegin, Honein, bokaldu derra. Jode, hau, bokaldu gabe. Bai, Ze? Gosiakin bai, Gosia bai eta bokaldu ez? Baina bizikleta bai. Bizikleta bai. Jode, horrekin, gaina ze, arrantzan edo ze bitzitzea? Bai, olagarrotan. Olagarrotan, Bai. Ta, zeu zerra dago do? Dagoenian. Bueno, olagarroak ondo, eta diru harrapatzen eta zer muzeazu? Harrapatzen, ba. Hola, harrapatu. Nirekin harrapatzeko irabazteko aukera gozu. Hor, ba. Baina horretarako, galderei erantzun behar. Onatzen duzu, bost baietz? Baietz. Baina, pues bost baietz, oso ondo. Baitxa, Mentxe, olagarro zalea gurekin. Bueno, ba, jazta, presta daude ya. Ai, Izena? Julen. Jode, Julen, sokailo. Bai. Zer boz, ondo? Ondo. Nunga zea? Aretxo aletarra. Haitxo eta biziketekin etorria, olako jantziekin, olagarro zalea, ez zabiltzea ben universitatean. Bentxe, Zeo zer gehiago arrantzatzea? Zer gehiago arrantzatzea? Bueno, orduan galdera itaitiko pres ordu. Bai? Prest. Badakizu programa zer den, zertan datzan, beraz galdera, zeune bota, erantzuna, edo bestela hortikan bilatu, eta... Ondo. Denbora, zein da Estatu Batuetako presidentaren egoitza nagusia? Ondo. Venga, bilatu. Barkatu! Egoitza nagusia. Espada galdetu dut, itxe zuria. Itxe zuria, venga, denbora, 27 segundu. Ba espada, lehenengo galdera. Bueno, lehenengo igual, akabo, ez bauz asmatzen gatzutza lehiatik kanpo, eta nahi zenuen ziurtatu, ez da? Agarre, mobiru indan, desauzio indutzi deno. Uste dut gura, han horrelako arraztek izutela izaren, no? Uste dut, Bai, itxe zuria, oso ondo! Bueno, tokailo, Julen, katetu bartu bizikleta edo? Bai, hori lasai. Ez dute lapurtuko? Hori txakurra Izango du, baloria bintzat, ez? Ja, txakurra bezala, hori beste inorkin ez da faten. Ja, ez da, bueno, vale. Ordon, bizikletaren gan, konfiantza osoa. Bai. Oso ondo, bia, txakurra ez dizu, bia, txakurra hortzen duzu, nahi Bai. Bueno, ba, lehendabiziko galdera, asmatuta, 20 euro, ondo. Ikus dezagun bigarrena. Denbora, nortzen Kit autoaren gidaria. Pelikulan, Lanzan Kit protagonistaren autoaren izena. gidaria. Kit autoaren gidaria. Personajea, Kit autoaren gidaria. Personajea. Zeinak idatzen zagoen, nesin. Bai, personajea. Michael Knight! Bale. Bota, ze? Michael Knight. Ziur! Bai. Denbora, minuto bat eta 9 segundu. Kit autoaren gidaria. Zugota duzu? Michael Knight. Horrek ere txunein Vigilantes de la Playa, Dondartzako... Baitar, ez da? Bai, Michael Knight, oso ondo, asmaten duzu, bertze bai euro, mutilak! Ero birra, nontzako! Eta aktorearen izena? David Hasselhoff. Oi, Hasselhoff, hori da, oso ondo. Bi galdera, minuto bat eta 9 segundu, eta 40 euro patrikan. Bueno, eta orduan hemen ze ikasi duzu? Magisteritza. Magisteritza? Bueno, orduan irakasle ona. Ona. Bueno, ba, ikusten ja hain ona zaren. Denbora, Zornotzako zer abeslarierena da ondoko kantua. Ilunaren arerio, egun argian jario, atzo gauean gozatuari zure usaina dario. Zornotza abeslaria, ikutuzu gaia, bestela pausu egin nahi duzuna. Hau jodido, Zornotzako abeslari bat, Dios! A ver. Zornotza. Bita 40 inguru, 2 minuto 40 segundo inguru. Venga, Julen, bestela pasa hau! Aupa, Julen, venga! Igeri egiten ez dakit trebea zaren, baina korrika. Iker Urdangarin. Denbora! 3 minutu eta 15 segundo. Mikel Urdangarin. Bai, hoxe. Hainbeste denbora Mikel Urdangarin izena esateko gero. Bai, ba. Eta Zorrotzako balda, Mikel Urdangarin. Txura, pentsan gaztizara, sala baina. Mikel Urdangarin? Bai, ziur? Bai. Mikel Urdangarin, oso ondo, bertzo gehi euro. Etzenekien, ez susmurik edo... Zenu? Bai. Baina, 3 minutu, 15 segundo. Horrek honetan demora asko baldu duzu. Horretan, zu jokatu behar duzu zer eman prioritatea. Diruari ala denborari, hori jazu ere dagokizu. Ados? Ados. Bueno, ba, hau jakinda, bertze galdera. Zein izen du Donostiatik igarotzen den ibaiak? Urumea. Bai? Bai. Denbora, 3 minutu eta 25 segundu. Etzara Donostiarra, baina... Donostiako bai. Bai, ez da? Bai, Urumea du izena ibai horrek, oso ondo. Bertze 20 euro, 80 euro. Naizen txipionera, igual, asko idazteko. Irakaslea, olagarra zalea, gauetan hori biltzen dena arrantzan,
eta... Hogeita lau ordu arrantzan, bai. Eta hogeita lau ordu arrantzan. Dena, bai itxasuan, bai lehorrian eta behar dena, eta unibertsitatean. Ai, elemento. Galdera, zein da Argentinako txampona? Zein da Argentinako txampona? Vale. Haure, galdetu inbiar hau. Zein da Argentinako txampona? Che, boludo. Peso argentino. Vale, denbora. Venga, denbora. 3 Bueno, minutu eta 33 segundu. Susmua, baina. Baina ez duzu ikusten El Conquistador, el fin del mundo. Nik ez. Joder, Espertu itxenaz. Aspertu itentzea? Ez que aurten, gai horrekin izan duenun... Komerilla, Manu Marutxarrek sartu zituen peso argentinar batzuk eta uruguaiarrak sartu zituen euroak. Bai, Así que, zuzena, peso argentinarra, oso ondo. Hau da, bertako txampona. Mira, mira. Soy eskero euro, ondo. Betxe. 3 minutu eta 53 segundu. Bueno, va. Beraz, bainekan minutu eta piku, Bai. eta ja 1 euro patrikan. Ba, Ematen zuen nola zen, Pescanova o no zen ura, arrantzalia. Ni txankete. O Chanquete. Hoi nola da kanta? Del barco de Chanquete. Nola da? Kantatu bestu? Ez. Ze, erridikula pakara nik inbarrutu ze? Hombre, Gauela bara. ondo paukotzu eta. Ondo, bueno, ondo pauta, baina erridikula egitiko ez. Denbora, nor dio, be water, my friend. Be water. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Be water. The water can flow or it can crash. Be water, my friend. Bruce Lee. Denbora, lauta hogeita bi. Bruce Lee, Andoni Arremeskortek ere esan zuen. Baina semanitan, etzenen ikusiera arkiura, garai batian. Hori ez, baina lehenengo aldiz. Bueno, Bruce Lee. Bai, Bruce Lee, oso ondo. Eunta bai euro. Hau zagarrotei da, famiko. Ze, gombidatuko nauzu, hola? Ai, amigo. Amigo ez, eh? Bentzako. Badago hor, Julen koketo bat edo. Klasia. Klasi, ez da? Bueno, pres, Bota zaba. denbora. Europako zein hiriri deitzen diote argien hiria? Europako zein hiriri deitzen diote argien hiria? Lau terdia. Bestela paso egin eta beste galdera. Nahi zuen bezala. Edo nahi bazo errizatzen jarraitu. Argien iria, ¿cuál es la ciudad de la luz Lauta de berrogei. Europa? Zer? Seixat. Orduan zer? Paso? Bota hola hiriburu bat edo... Venga, azkar. Espainia. Espainia, denbora. Argi gutxi dagoen. Espainia, argi gutxi. Espainia alda hiri bat, zu ere. Airia! Ez! Zuk Espainia diozu, baina ez da Espainia baizik eta Paris. Eta horretaz gain, 5 minutu eta 53 segundu. Osea, naiz eta asmatu, denboraz kanpo eta ezin duen ontzat eman. Garri 2 euro eta nire patrikara, zenbat? 100 euro. 100 euro patrikan jaz, ziurtatuak, nahi izan ezkero. Baina, nahi baldin mozu, olarrago bezala, tentakulu gehiago uki, nirekin jokatu behar. Bikoiztan alduzu kantitate hori. Sortea, bueno, izan daiteke batzutan ere sorte apur bat. Ni hola, xe eratzen az. Bai, 100 euro? Eta gehiago ez? Gure txabaltarrak eta ez du lehiatuko gehiago? Ezer baino boto. Bai. Bai. Bintzat horrekin sariak erosteko ez dakiz zer, edo Oso bestela bai, zuzenian, oso bai, olagarro oso bat bai. zuzenian edo lo que sea. Bai, 100 euro? Bai? Bai. Bueno, aizo, oso ondo Txau. Julen, placer bat.